Auritz eta Burgete inguruetan Karlomagnoren gudariak Zaragoza inbaditzeko prestatzen ari dira. 768 La chanson de Rolan dokumentaleko partaideak dira, tartean Zeodulf, soldadu frankoa. Bere begien bitarte sorduko hartan Orreagan gertatutakoa kontatzen zaigu. Son los musulmanes llegando a Alemania, pedir ayuda a Carlomagno. Karlomagnoren armadak Espainiara egindako bidaia eta Frantziarako itzulera kontatzen ditu, zeinetan Orregako guda gertatu zen. Tiene lugar la famosa batalla de Roncesvalles. Orreagako gudaren inguruan dauden hipotesiak argitu nahi ditu Oliver van der Zee holandarrak zuzentzen duen lanak. De contar la historia real de lo que ocurrió. Benetan gertatutakoa kontatu nahi du zuzendariak. El ejército franco aquí en España. Fikzioaz gain, induzketak eta historialari zein arkeologoen esanek osatzen dute dokumentala. Emaitza datorren udaberrian ikusi ahal izango dugu zine aretoetan.